Euskaraldia bertan da. Haupa, gaurkoan geuri tokatzen zaigu, Berbaiz Euskara Elkartekoei eta Deustuko Euskaraldiko Batzordekoei. Orain arte Deustu aldeko hainbat testigantza jaso ditugu, zuengana jo dugu laguntza eske Euskaraldia zelan bizitzen ari zeten kontatzeko, eta azteko eta behin eskerrak emotea, izugarrizko erantzuna jaso dugu, askotan presaka jo dugu zuengana eta hor egon zaite erantzuteko, beraz parte hartu duzun guztioi bai testigantzetan eta baita aurreko bideoetan ere, eskerrik asko eta gainera gaur badukagu ospatzeko beste gauza bat, besteak beste gaur Euskararen eguna badelako. Gaur Euskararen eguna da, baina Euskarak 385 egun ditu, horregatik bihar Euskarak batzen gaituelako, Deustuko kaleak hartzerako deitzen zaituztegu Zazpitarritan Botikazar plazatik. Etorri eta aldarrikatu Euskaraz bizi garela eta Euskaraz bizi nahi dugula. Euskarak ekartzen gaituenez, bihar kaleak eta behar dugu, beraz, horre espero zaituztegu. Bihar arte. Agur.